Kaixo denoi, arratsaldeon. Kaixo, aitziber, Susara neska diber! Aizue, aurtxoa, gauza batetaz konturatu naiz. Oso ondo egiten duzuela txalo, Jakina, Euskaldunok oso trebeak oso bila gaituk, harria jasotzen, futbolean eta txalo egiten, baiet! Hori txorakeria besterik ez da. Eta bokadilloa jaten. Txorakeria handia oraindik. Aurtxo hauek txalo ondo egiten dute, gure kantuak ondo ezagutzen dituztelako. Bai, eta etxean jartzen diate tokadiskua martxan, eta kanta bakoitza maitzen denean, batez ere mirrik kantatu baldin badu, txalo handiak egiten dizkiate, eta orduan jakina oso entrenatuta xedek. Ez da. Ondo prestatua daude, gure kantatako batez ere maiz entzuten dutelako, eta txalo egiteaz gain oso ondo egiten dute txistu eta purrusta ere. Euk ere bai, Txalo! Txistu! Purrusta da! Ei, txalo! Txistu! Purrusta da! Musikaren erritmo bizian, olaz eta abertzezagun. Txuin laguntzarekin batera, giroa denotoko dugu. Adi mutilak, Adi eskatza, zuen garaia iritsi da. Txalo! Txistu! purrusta da! Txalo! Txistu! Purrusta da! Kristoren martxan zue barrean erritmoa, ondo daramazuen. Txalo txistu eta purrustadak, denok dantzan egin esan zuen. Adi mutilak, Adi eskatza, zuen garaia iritsi da. Txalo! Txistu! purrusta da! Txalo! Txistu! Purrusta da! Zendik ildirik egon gaitezke doinuak eramaten gaitu. Musikaren isoramen honek, zure atrapatuko zaitu. Adi mutilak, Eskatza, zuen garaia iritsi da. Txalo! Txistu! purrusta da! Txalo! Txistu! Purrusta da! Buru eskuak hankaketan borra, gorputz osoa geldi ezpean. Goitizieran plako txingrara, xertitzeita zingara soinean. Adi mutilak, Eskatza, zuen garaia iritsi da. Txalo! Txistu! purrusta da! Txalo! Txistu! Purrusta da! Txalo! Txistu! Purrusta da! Txalo! Txistu! Purrusta da! Mila esker aurtxoak, arratsaldeon guztioi. Germo! Tira mirri. Esantzak behar bezala aurrak aurrutu hitzak, zer moduz esan eta ez esan duan luskeri hori? Zer dio, mirri mutu geratu dela? Mutu mirri ez. Mirrik esaldiaren erdia esan duenez, ez da mutu gelditu baizik eta mu, behiak bezala, mu. Tira, lasai mirri, txantxaba besterik ez duen, tira. Horrek, ez da hola jarri. Horin aurrekin jolasean hasiko gara. Txiribiton meserez orain, ze kontzertu bat eman berdigu kire bozinarekin. Baina zertan ari aiz, mirri, ez aldakik jende guztiak bezala hitz egiten? Ara, hau marka, mirri mutu geratu zaigu benetan? Bai ere mutu aiz, baina betidanik, baina hau desberdina da. Izango dik bere soluzio horik ez da? Zer? Zer nahi duk? Bai, irten bidiren batekongo da, mirri zerbait egingo diagu, bai, sendatuko haugu. Bai, egi esan,
Egi esan mirri mutu izatea litzateke gaizki etorriko, Haze pakea emango ligukeen. Sendatuko diagu mirri, Txiribiton? Aurrak, sendatuko aldugu mirri? Ja, garbi, bai ala ez, sendatuko dugu! Sendatu beharko diagu, ea ba. Ikus dezagun, non dagoen araztua. Mirri, araztua oso argi dago. Dana korrika eta presaka jategatik, zerbait kontrako estarrira jarri joan zaik, eta orain, arnasa hartu dezakek, baina ezin duk putz egin. Baina lasai, Txiribitonen laguntzarekin, arazoa konponduko diagu. Begira, mirri, makurtua di lehen da bizi, makurtua di, hori da, aurrenaz begira, orain, ahoa ondo itxi, eta masaiak ondo puztu. Eta Txiribitoren laguntzarekin, 1, 2, eta 3! Ara! Gozokia bilipin botaduk. Orain mirri esantzak, zer moduz? Arazoa, noski, arazoa ez dago estarrian, berago dago arazoa, esofagoan. Mirri, esofagoa estarrian zegoen motel. Ja, utzidak berriz ere begiratzen, ja. Noski. Esofagoa estarri guztia mirri polboroiz beteta daukak. Zenbat polboroi janditu gaur? Bat? Ala kutxa bat osorik? Pila bat, noski. Baire polboroi jate horrek izango dizkik orain komeriak. Sendatzeko berriz ere egin beharko dugu zerbait, Txiribitonen laguntza beharko dugu. Beraz, makurtua di... Bai, Markut. Mirri. Ago lasai. Mirri, ez. Txiribitonek ez dik berriz ere hankarekin ipurdian ostikorik emango. Ez dik ipurdian ostikorik emango, ez. Palabrita el niño Jesús. Hala izango da. Tira. Beraz, makurtua di berriz ere, ipurdia atzerantz, ahoa itxi, masaiak ondo bete, Txiribiton prest, 1, 2, eta 3! Ea, mirri, lasai. Mirri, Txiribiton, lasai, mirri, lasai. Txiribitonak ez dik irimina egiteagatik egin baizik eta hilaguntzeagatik. Tira, kolpea emanazeko eta orain ire barnea garbizeko, kea, esantzak orain zerbait aurtxoen aurrean? Txiribiton, hau ezin dezaketu ulertu. Ikarri. Ire arazoa grabea da, mirri. Irtenbide bakarra, hau izango duk, mirri, ziztoa. Ziztoa, bai, baina lasai. Txiribiton, heldu mirri. Lasai mirri, inork ez dikete ipurdirik ikusiko. 1, 2, eta 3! Naizkararriak, txikinasoak, ipurri Stop, mirri. Lana egina zegok, min hartuko guen, baina dagoneko izketan ari aiz, hori behar genuen, ta? Bai, noski. Hau espatu beharra zeak. Nahi duan bezala. Hau espatu beharra dago laurtsak, baiet? Eta baldakik zuen hola espatuko dugun. Txiribiton ere mutua enez,
Ziztua jarriko diotea bera ere eizketan hasten de. Ez da txantxa, Mirri eta Txiribiton. Sarri, kinkirrinegerako ahurtxoak ikusten ditudanean, mutututa gelditzen naiz. Intzat honi baneko neskatxa. Iztarritzeko atxirri mututzea, Igual kutsatu ingo genuen, Txiribiton putune honi ere mututu naiz, eta honelako neska politerra ikusita, mututzeko modukoa da. Baldakizue nongoa den, Intza, Dibern, o Dubern, nola zara? Dubern. Bakizuen nongoa den? Esai esuen nongoa zaren. Doni banekoa. Ze doni bane? Lapurdikoa. Lapurdikoa, doni bane loitzunekoa? Bai. Ui, oso herri ederra da, Ezta? Bai. Eta bertako neskatzak ere, neskatxe pol-politak. Eta, a ber, zenbait zarete familian? Jakin ezagun. Famili guzian? Bai. Ez dakit, bendik ez doin beste ikondatzen izi, baina horatzen dagona, zein desu. Sekretaria? Ama da. Ama da. Eta amak nola du izena? Henriet. Hola du, izena? Henriet Ager. Henriet du izena. Eta erakutsi izu kantau? Ez. Non ikasi duzu ba? Nire erakaslearekin. Eta badakizu zein den kantau da, goizean argia astean, ez da? Bai. Etxaun iruri izenak egindako kanta edergo oso polita. Goizian argi hastian, ene leio egian, xori bat pausa zenda eta goratik hasten kantan, xori eitzera Eta zure bihotzeko tristur hori, laizter joango da bai aidean, Txiribitonen erregalia ikustean! Opa! Uixe polita, zenba gauza, begira, denetari! Egin zure agurra, orain. Bizketa horrerako. Nola da agurra? Ni benan naiz eta lakuntzan bizi nahi. Lakuntzan bizi da. Lakuntza, esplikatu ikusten nolakoa den lakuntza. Handia. Handia, eta zer dauka lakuntzak? Etxeak, eta zer dira? Ibaia? Bai. Ibai txiki bat. Bai. Txikia edo handia? Txikia. Txikia. Eta bertan, bainatu egiten da bainat, ez da? Bai? Bai. Ibaian eta non gehiago? Piztinan? Bai. Piztinan, baina zena. Eta etxean ere bai? Bai. Non? Sukaldean? Dutxan. Bai. Bai.
Eta ikusten duzu ez mutiko sendoa den, mutikonek ze izan nahi du handia izaterakoan? Ze izan nahi duzu? Aizkolari esan didazule. Aizkolari? Zertarako? Zati aurrak kausten ditu. Egurra buskatzea gustatzen zaio, orduan karateka izango zara, ez? Ea nolako bola daukan, atera fuerte? Ea nolako bola? Ze bola, zindartsu izango den. Eta aizkolari izateaz gain, kantari, dantzari ikusten duzu oso dantzari ona dela, ez da? Nola mugitzen den, kantatuko digu kantu polit bat, esai guzu izena. Txista mista. Musikariak, txista mista! Baita txiribitonen sari ere. Ator presaka txiribiton. Ea ze sari handia. Polita da? Bai, guazen ba. Ni naiz Alaine abeslari fine. Alaine Oiartzabal, eta Andoainen jaioa, bai? Bai. Eta Andoainen bizi da. Eta Andoainen kantatzen du. Ez. Bai. Andoainen zer egiten duzu ba? Jolastuta. Eta biztu ez duzu egiten? Etxen ez duzu abesten? Batzutan. Bai. Eta zer gehiago egiten duzu etxen? Jolastu. Esan duzu gaiztakeriarik egiten. Biurrikeriarik ez duzu inoiz egiten? Batzutan. Egin behar da, esanoa da, ez da? Esanoa dela egitea. Ma, ez? Bada esanoa da, Zuz esan nahi. Alainek gorroto du gauza bat. Zer da gorroto duzuna? Garbantzuk. Barbantzua, gaixo esexio bate gustatzen. Orduan egingo dugu hitzarmen bat. Gaixo, zuri barbantzua jartzen dizkizutenean, nire karri eta nik txilibitoni emango izkiot. Konprome? Baina bitartean, barbantzua jartzen dizkioten bitartean, abistuko digu kanta erbat. Izena du, ez da hit, ibilaldia, kilometroak, herri urratx, Nafarroa, oinez, araban euskara, ez nola du izena? Hori denak? Ez. Zein? Ibilaldia. Baina ondo negantzekoa dira, Ibilaldia eta Alaine Oiartzabal kantari! Lokitik arala, urrutitxo dago, enez izan segula, agarriago. Txango bat egitera, egumeroan, urgabe bagoan, kiskalikor. Nanta gaitu
Kantari kategoizkoa, Baina horrorren berduzu, esan du kantatu duzun, Txibiton, azkar batean erregalia. Ere zin zueta. Joan, aizueta, zuentzat, beste guztionzat, beste erregalia bat. Balda gizu ezein den. Jolasean, zerra jo! Zerra jo ikasten baino nahiago. Ondo ikasi duzu elegea, eta hori erakusteko eta frogatzeko hemen guztien aurrean, begira, bi adiskide euskagu biak elorri txokoak, ez da, a ber? Ander, elorrioko. Ander eta? Maialen. Eta Maialen. Eta zer asmatu dugu bilauen egin jolasteko, hau da, eitzen bali maixaute aspertuta, saskibaloia asko gustatzen zaie gaurko haurtxoi, gaurko gaztei. Baina, saskibaloia, norbera jolasteko etxe barruan begira. Saski antzeko bat norberak prestatu dexakena, edo zen gauzarekin, alambre batekin edo, hor txintxirikatu, eta pertsona berak bota berditu, pelotak eta sartu, Bakoitzak dauka, dozena bat pelota, Bida zen polita, eta eserre esaten. Nik bat, bi, hir, eta hiru esaten, Bat, bi, eta hiru. Sartu ditu, ondo bat, hiru sartu dituzu? Bai. Zer dakizu, ez da zuet guizeta, Eta zu zema sartu dituzu, bost sartu ditu? Ez da gaizki, ez da, gehiago landuzko, apunteria hobea lortzen da, baina batez ere, ondo ikasi, jolasean zerra jo ikasten baino nahiago. Jolasean zerra jo ikasten baino nahiago. Begirazte jolas erreza eta politia eskaini behar dizuedan. Denok badakizue egunkari horriekin egindako txapel bat egiten, ez da? Oso erreza baita. Honelakoak etxean egin, eta jolasa zertan dagoen? Putz eginaz, honela eginaz, txapel hori pikutara bota. Ikusiko dizu ez politia. Begira, hemen ditugu Elorrioko 10 lagun. Ez ditugu denan izenak esango oso luze litzatekelako, baina begira ze abilezia duten. Txiribiton, bat, bi, eta hiru! Bigarren errenka. Ikusten ze politia den! Ondo egin dute, bai ala ez? Merezi dituzte beraz gure pailazo sudurrak? Bai noski! Hori bat, pailazo sudurra denak jantzi. Jantzi denok. Eta ondo erreza da jokua. Badakizu hurrengorako nola egin etxean. Jolasean zehar jo ikasten baino nahiago. Jolasean zehar jo ikasten baino nahiago. Eta behar bada batek pentsatuko du, Euskal Herrian pailazo gutxi dago. Euskal Herrian, eskerrak, pailazo asko dago. Eta hoi dira, pailazo kumeak. Bakero, kikis eta kakas. Eta kakas, bai. Bakero, kikis eta kakas. Pailazo asko dago. Eta hoi dira hor nagarpena. Eta erakutsiko dute, pailazorena egiten oso ondo jolas daitekela, ez da? Jolas daiteke eta egin daiteke ere pailazo kantatu daitezke. Hori eskiniko digute. Bai, eskiniko digute kanta polit bat beste euskal pailazo jator batzuen kanta bat, Eta kolo, pirruz eta porrotzen kanta bat. Nola izena du kanta horrek? Bilar arte, baina edasai eskoan, hemen geratu, ikusiko usue, ze kanta polita ingo diguten. Bakero, kikis eta kakas.
txirristran, txori misteriotsu bat hurbildu zitzaidan. Ipuina kontatzen ametsaren denboran, goazen etxera, odei gainean, ilundu zaigu, laizter eguna, izar argitsua goaz denokoera. Bihar arte laguntxo panpin jostailuak, musu bat aita eta ama. Plazan nengoen, jolasten txirristan, txori misteriotsu bat hurbildu zitzaidan. Ipuina kontatzen ametsaren denboran, goazen etxera, odei gainean, ilundu zaigu, laster eguna, izar argitsua goaz denok ohela. Bihar arte laguntxo panpin jostailuak, musu bat aita eta ama. Bakero bikista, kakax! Danak eta ikasia dago, azterketa gainditu Tori, induzue eta zuen merezi duzue. bailazo, sudurra. Sudurra eta zuek ere denok hemen gurekin jolasean haitu zaten guztiak. Jolasean zeharraino ikasten baino nahiago. Amaika buelta eman du munduak gurpila asmatu zenetik. Lehenik ere ematen zizkian munduan bueltak, pero grullo. Esan nahi nuena da, aspaldiko inventoa dela gurpila. Tarraz gero gizon emakumeek askotan erabili izan dutela. Alto, Cecile Trau, eta aurrek zer, Arrazoi du, aurrak ere baliatzen dira gurpilaz. Txirrinda dela edo patinete arriskutsu horiek. Patineteak arriskutsuak, ibizarako baldarrentza bai. Iretza berri ditu patinete eta patinazoa, torpontzi. Nahi duen esango duen mirri, baina ziztu bizien ikusten dizkiet aurra patinete gainean, beren burua eta oinezkoena alferrik arriskatzen. Alferrik hori gaitxurra du. Zertarako baliodik atzera eta aurrera patinete zibiltzea? Eskola garaian eskolara joan etorria egiteko garraio merkea du. Merke, urratua esendatzen ederki kostatzen duk ba? Eta neguan eskiatzen entrenatzeko ere balio di. Baita udan windsurf egiteko ere. Gurpilarekin hasi eta lekutaraino eraman gaitu mirrik oraingoan. Ik zer dio txiribiton? Eta hemen ditugu, hurrengo joku olimpikoetan, patineterekin parte hartu behar duten iruneska mutil, trebe, abil eta jaioak. Zuen izenak izan. Amaia Arrieta Urizar. Oida? Inigo Lorsundu Galdea. Ibai Esteibarlanda Etxeberria. Eta gu jakina, patineteren alde gaudenez, zer esango dugu, zer eskatzen du herriak. Patineteak bai! Patineteak, bai. Abilak diotela diote, jaioak direla diote. Abilidade, abilezti eta jaiotasun benetakoa
lepotik gora edukitzen dena, nire lagunek duten, hau da, azkartasuna, zentzua. Patineteen aurka gaude. Haiek esango dizkigute patineteren akatsak. Izena? Oier Irazabal Zelaia. Maya Morales Alonso. Aspea Sagastizabal de la Fuente. Eta hauek argi diote, zer eskatzen du herriak. Patinetea gaz! Ha! Nahi duzuenean, hasi. Badakizu Elorrioko plazan irripa bat dagoela eta handik ume asko bajatzen ziren eta gurasoak kejatzen hasi ziren eta nik eurekin ados nago, ze oso arriskutsua da eta min handi hartu dezakezu. Bai, baina badaude horretarako erropa berezi batzuk, adibidez koderak eta kaskoa. Horrela jausten zarenean ez duzu minik hartzen. Bai, baina zuk babestuta zaude, baina aldapa batetik bajatzen bazara eta pertsona bat kalea pasatzen badago harrapatu egiten duzu eta zuk koderakin eta kaskarekin eta zaudenez ez duzu minik hartzen, baina beste pertsona horreri zauriak egin ditzakezuz. Bai, baina beti kalean ez zara ibili behar. Segatik badaude pista berezia patinetan ibiltzeko, adibidezua. Baina herri guztietako udaletxeak ez du dirurik, uak eta egiteko. Alkateak egiten ditu beste kirol mota batzu praktikatzeko tokia eta patinetea praktikatzeko adibidez futbito praktikatzeko zelaia edo eskupilota praktikatzeko frontoia. Patinetea ere arriskutsu izan daiteke, baina badaude beste kirol mota batzuk arriskutsuaga daudela eta praktikatzen direnak. Bai, kirol bat bada monitore beharko zen. Bai, hori egia da, baina badaude beste kirol batzuk ere monitore gabe egiten direnak, adibidez futin. Bai, baina patinetea eta koderak eta kaskoa erosteko dirua behar da, gainera inork edozeinek ez ditu erosten eta oso garesti daude. Bai, baina patinetea olentzer hori eskatzen badiozu eta koderak eta rodillerak trapuzar batzukin egiten dituzu eta gero zure aitak ero zure tiok kaskoa badu, motorra badu, kaskoa eskatzen diozu. Baina aldapa beran basoa eta frenetan ondoz badakizu hankekin frenatzen duzu eta zapatiak apurtu ero gastatu egiten dituzu. Bai, hori egia da, baina... Egia da, argi dagoena da, nire taldekoak zentzudunak azaldu direla, eta benetan jende larri askok baino buru gehiago erakutsi dutela, hauek. Hori inbidia besterik ez du, txiritan inbidia besterik ez, gaina torpontzi batzuk zede, ez daukasi habilidaderik ibiltzeko, eta baina gu fenomeno garenok, disfrutatu egiten diagu horregin, Ea, zuen oioa. Zer eskatzen du herriak? Zer eskatzen du herriak? Aizue, badakizue gauza bat, Nik baldakit, zer erabaki dugun txiritonek eta biok. Zer? Erabaki diagu, biok xantu izan nahi dugula, Xantu? Zertarako? Jopelas, xantuei, negozio badu xantu izatea, xantu itenetarik ematen zietek, bai, herrien izena jartzen zikietek, benomenezko festak antolatzen dira, herriko jai asko dira, xamenestak itxeta, xaneskak, elizak benomenez, bai, loreak ematen zikietek, Ara, beraz, zuek gustatuko litzaizueke herriren baten izena San Txiribiton izatea? Edota herri bateko festak San Mirriak izatea? Bai, edo mirri jaia. Hori ez da, erreza. Galdetu bestela San Antonio hori. San Antonio! Aita San Antonio, urkiolakua. Aita San Antonio, urkiolakua. Askoren bioteko xatu degotua. Askoren bioteko xatu degotua.
egiten dio San Antoniori, egun batian joan ta bestian etorri. Kasko egiten dio San Antoniori, egun batian joan ta bestian etorri. Aita San Antonio urkiolakua, aita San Antonio urkiolakua, askore miliotreko xatu devotua, askore miliotreko xatu devotua. Aixoe, txirrik oso ondo ezagutzen du San Antonio. Urtero joaten zaiolako Andregai baten bila. Ez Mirri eta Txiribiton, nik ez daukat horren beharrik Andregaiak biltzeko. Andregaiak lortzeko bestelako sistemak erabiltzen ditut, poemak idatzi, kantu bat eskaini, dantza eskatu. Eta hik Txiribiton? Mesedez, Txiribiton, mesedez. Zer, Mirri? Aspertu aurpegia daukak. Egongo zinok ba aspertuta, nik egun osoa pasatzen duk liburu zarrekin, irakurtzen eta ikasten. Eta Txiribiton zer? Txiribiton esatuk ikusi bere kasko madarikatu horiekin. Erregatu zizkiotenetik, egun osoa pasatzen din musika entzuten. Beren kaskoekin, Begira, otxo etorrek, elefante melomanoa. Honek badi soluzioa. Ita ni jolasean hasiko da, Jon Mirri. Eta ikusten gaituenean jolasean, zeitu pasako zizkio bere musikarako zaletasun guztiak. Zapiaren jolasa egingo diogu. Bale, txaso polita duk da. Bai, baina nork eutsiko dio Zapiari. Txiribitonek, noski, nork eutsiko dio ba. Txiribiton, eutsi Zapia. Txiribiton. Txiribiton! Txiribiton! Zapiaren jolas egin behar dugula eta izango baizela ama. Ea, Mirri, dena prest? Ea ba. Bat, bi, ta hiru. Mirri, hau ez da farra egiteko gauza, Txiribitonek atzai segituan isotz poltsa bat Txirri belarrian jartzeko. Honi horrela egin du bat zaio, indarrez. Lasai, orain hobeto entzungo duk. Txiribiton buruan ez belarrian babolio. Txirri, irixere inzai, belarria onditu, ala burua txikitu. Ipurdia txikituko dizuen nik zuen bioi ostikoka. Txirri, hobeto sentitzen alduko nahi belarria. Honezkero etorriko zitzidan bere honera. Orain behintzat ez daukak burua belarria baino txikiagoa. Tira, Mirri, jolasean jarraitu nahi badugu, lehendabizi Txiribitoni aparatu itzali behar dio. Azkar. Konforme, hori ustak nire eskuetan. Amain dijoa Mirri Balientria. Sentitzen dira Txirri, baina ezin diat horrezko asatu. Oso arriskutsua duk, ni pentsat. Ez diola. Nik ez diot, Txiribitoni eskuei ipurditi sartuko. Zenazka. Seguru, kaskoietatik, bere puskarak entzuten ari dela. Ez diat ustez. Txiribiton! Kentzak hori. Begira, geldi eguna dita, eustak Zapia, ez duk besterik egin behar. Geldi eutxi, tira!
Presta, Orai, Mirri. jolastera! Mirri irabaziko dia! Bat, bi, eta hiru, Mirri. Txiri, begira, neska polita pasatzen nahi du gordik. Bida, neska polita. Endok engainatuko ez, Mirri. Mirri, hau etzeko keramateri, jontxo. Ni konponduko diat, Txiribiton, hemen txintxo geratzen baiz amaren egiten, nik emango diat nire aste osoko postrea. Bai? Konforme, edatu bai, hortxe. Aiza, Mirri, ze postre eman behar dioki Txiribitoni? Nire xapaten muturreko postrea. Oso ondo, Mirri, presta gaitezen berri. Ja, Jolastera! bat, bi, eta hiru. Txiri, begira, xapaten muturra zikina daukak. Bai, eta ik sudur punta. Txikiño sonaskagarri. Baina izte uste dut Txibiton, beti arpa joko diguara, ala? Horen ezin dia guztapiaren jolasian ibilik dela mukiz bete dudalako. Txirri, nik konponduko diat kontutxua. Lasai, Txirri. Orain arte arrotuta eta arropustuta ibili duk ezta? Baina benetako pustura, orain etorriko saiok! Baldakize jolas egin behar dugun xapitxonekin. Xapitxorena, noski, xapitxorena! Baina jolas berri bat. Arkumearen jolasa, Txiribiton! Txiribiton, aspertuta dago. Baziukiet, ez aspertzeko soluzio ezin hobeago jarrizkoa. To, ire gustokoa gaina. Aurrak aitorpen bat egin behar dizuet. Zuekin lan egitea, benetan gauza ederra da. Bai, oso gustora gaude hemen. Eta batez ere, gure familiko hainbeste jende ikusita, gure pailazo familiko hainbeste ikusita, hemen inguruan zaudetenak. Eta hemen, bakero, kikis eta kakas. Horregatik, bakero, kikis eta kakas hemen daudenez, beraiei, hiruiei utziko diegu erabakitzen nork abiatuko duen gaurko Altza Pelipe. Ez nor kantatuko du gaur Altza Pelipe? Izan nahi genuen, zuen arteko nor kantatu behar zuen. Bueno, hirura kantatu esatela. Bai? Hori da. Eba! Trulalai, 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 Altza Pelipe, trulalai, trulalai, Altza Pelipe, trulalai, trulalai,
trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.